Chaval. Ah, pues va. Engraxi, jarri dio izena, jakin zuen bezala Donostiko udaletxe jartzen dio, eta 327 kilo jo, gutxi gora bera. Pentsatzen usan dut, Tomaseuneako 373 hor lagiatuko da. Txerri nahiko bizie da, baina arte beti nibili da, baina dela bide bete dola karri ginen etxea, eta, bueno, egun pixkatera izokako, eta eskoli da goxatzen agar, eh? Baina, bueno, ez da lehen gurtetan bezin motela. Eta, uste, gaina ongi keio zola, eta nien beti ongi kuidatzen zola.